Gaur estrenaldi Aitor, lehen programa. Ikusiko zuemendik hilabete batzura. Miami, Sausalito, Connecticut, Houston, Nueva York, bazter guzitan, Aitor eta Mikel. Hau tipo xelebrea da. Xelebre izatea zer da? Desberdina izatea? Ez dakit. Ez dakizu. Zu desberdina altzea? Desberdina izatea zer da? Desberdina izatea zer da? Hortaz hitz egingo du gaur. Zer iruditzen zaizu? Bagoaz. Desberdintasunari buruz. Bai, goazen kalera. Horixe galdetuko dugu. Ongi iruditzen zaizu? Bai. Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening. Arratsaldeon, Koldo! Apa, baita zui ere. Zer moduz gaude? Primera eta zuek? Erki, hau da nire laguna Aitor. Aitor, zer moduz, ondo? Bai. Galdera da, Zer? zer den desberdina izatea. Desberdina izatea, hoi buruan da, hoi ni txikila naiz, epotxa naiz, baina desberdina nik ez dut pentsatzen naizela. Zu Koldo etza sekula sentitu desberdina? Nere gara ja noain dela 30 urte, bai. Gara zaila zion, eta gero azten lagunak azten dia, andraia dazkate, eta nizatik ez naiz hasi. Orduan burua horretzea. Ez dut normala iruditzen jendeak Begiratzea, ezta? desberdin zuri begiratzea. Hoi da. Hori ez da normala. Ba, ni hori sentitzen dut, oain dela 30 urte. Hori azkenean behioien arazoa da. Hoi da, ez guria. Ez gurea, Hoi ez da. da osatuko. Hoi da. Hobe da, desberdin izatea, begin izatea baino. Bai. Hala iruditzen zaizu Aitor? Bai. Zergatik? Nahiago dut. Zu nahiago zu? Hori askoz politagoa da. Bai. Denetik egon behar du. Hoi da. Bizitza Baina honetan. zure bizitza toperaino, Hombre, beti. beti. Eta esnatzian toperaino bizi. Koldo, sinatuko zenuke, Bai. ez dakit nola esan hau, Bai. baino normala izatea, normala jaiotzea. Ez, Ez. horrela. Horrela? Bai. Benetan esaten jazu. Bai. Eta zuk Aitor, sinatuko zenuke normala izatea, normal jaiotzea. Ni normal jaio naiz. Oso ongi. Hoi daitza. Naiz bezalako Hoi da naiz, hitza. eta oso Hoi da hitza, sentitzen Aitor. naiz, oso pozibizi naiz. Hoi daitza. Plazer bat izan da zu ezagutzea. Betzat ere, Aitor. Ezkirik asko. Plazer bat izan du da. Berdin. Gu lanean jarraituko dugu. Aio, gerarte, lan Aio. jarraitu behar du egiten, Aitor. Hau ez da horrein izatu, guan jarraitu behar du. Arratsaldeon zuatzea Magi. Bai, arratsaldeo. Berandu, bueno, berandu esan du, tita batean etorri gara, cuidado. Azkar, bueno. Magi, zu desberdina sentitzen zio? Ba, ez dakit. Normala baldin bada norma jarraitzen duena, ez? Norma jarraitzen duena, ezberdina da norma jarraitzen ez duena. Orduan nik uste dut, gauza askotan norma jarraituko duela, inertziaz, Bai. baina gauza askotan normari uko egingo dio da, saiatuko naizela uko egin, orduan desberdina izango naiz. Behintzat, norma horri begira, ez? Euskal Herrian desberdina izatean normala da? Baita ez? Badirudi Euskal Herriatiko batzutan euki barrezu edo mendizale itxura, edo... Arrazoia daka. Nire esan duritzen zait, baina ez zatela esan, adibidez noala oso pija, gero brain arropa, nire oso garezia, edo... Ez nazatela begiratu arraro euskaraz egiteagatik horrela jantzita, euskal jendak ezin duala jantzi nahi duen bezala ere. Aizu Magita, zu beti txikitatik horrela jantzi zea? Bai, ni txikitatik argi neukan, ze nuen gustoko. Jende nola bete zaitu, gezki ondo. Orain ez dakit, baina txikia nintzenean, batez ere DBH, norzan, nik uste da garaiz komplikatua. Nik juten nintzen nahi nun bezala, ze oso argi neukan, ezin nula nire itxura fisikoak konezionatu beste exagezutenan arabera. Beti nola aldezu kombinatu hori horrekin, ze itxusi. Eta esan nunta, ze importa zait niri zuen iritzia? Nekit, sartu eta nik atera. Hori da egin behar dena. Aizu Magi, placer bat izan da. Bai, bueno, Ezagutzeaz, eta ondo pasa eta gozatu, eta zaren bezalakoa hain guapa eta hain zeritzu izan. Horixe da, oso ongi. Aitor gu jarraituko dugu. Aio Magi ongi pasa. Aitor, oso gustora egon naiz nik gaur ere, Magi un artista, eta ez zure bai, oso ongi. Hori egun Aitor, lertua bukatu dit, lertua. Ba ni ez, Zaltzen ekatu?
Para nada. Bueno, Aitor, zer ikasi dugu hor? Berrindula xere berria oso izatean, azkenean desberdina gara eta zoriontxoak gaiala. Jenderi ez diegu kasorik egin behar. Berdin da zer esaten duten. Para nada. Para nada, polita da bakoitza den bezala izatea. Bai, Gu desberdina garela, berdin zaigu. Zoriontsu gara, ezta? zoriontxoak gara. Ni zurekin oso zoriontsu naiz. Emango diak besarkada bat, Aitor? Bai ez. Bai, Aitor!